Bueno, ba, oporra, korre Gironan eta ibilizia. Zuzur bladia zea. Beti da nik izan duz oso gustoko, ez da? Bueno, lagunak hemen, o nik hor getxo alboan bizi naiz, ez da. Bai. Eta hor, laguna beti ondartzen ibili dira, eta bueno, ba, beti ondartzen egon gara, ez bai. Bai, lagunekin, gero familiarekin, eta bueno, eta orain, ba, bueno, aldudanean behintzat, ba... Jaten zera, gaina badu txoko, hola, sekretu bat, ez du inoiz erraten, nahi beti galdetzen dira, nospatiera ateratzen duen, baina ez dakit nuen horren bat, bizkaia uste dela. Bai, bai. Badu txoko bat, sekretu bat, oso berezia dena, lagun batek esantzuna bere garaia, eta ez dakit zer, bueno. Por cierto, futbolean eta aritzen zaretenean surfatarako kirolak eta egiten aldituzue, ze hor beti o leyenda da, ez motuen ibili, biziketan ibili, arrisko kontu horien gatik. Ez, azkenean, ba, bueno, gurputza zein du behar duzu, eta, bueno, bai, bai, momentuak beste gozo batzuk egiteko, bai, judan, ez, bai, azkenean beste kirolen batzuk egin ditzazkegu, bai. Baina, bueno, kontuz beti, eta ez azkenean... Osa, ez dago, klausula bat edo, nun, ezin duzute parasuetan salto horrekan egin, ezin duzu ez dago, olako, osa da pixkat, zentzua izan, eta... Azkenean, bakoitza bere kontatu bat ditu, ez, baina, bueno, ez dakit nola... Horrengokoa nolakoak izango diren, ez dakit, bueno, gauza asko aldatu da. Futbola utzi zenuen, eta hain zabiltza tope crossfitean. Hor, sare sozialetan, sare sozialetan ikusi zaitut, kristo matxaka da gartzen, eta nolakoa dira sare sozialetan. Gaina, Carmen eta Andrea grabatzen, igual Andrea da horako, igual itxure egiten oda nekatuaren ado. Nio bintzat izerri patxetan bai. Ez, bueno, nik, bueno, ba, ja, futbola utzen nuenean, ba, bueno, eskena, ba, bueno, pandemia gaz, eta dena etxean denak, ez, ba, bueno, ba, kilo batzuk hartu nintu, ez, hau ez zin nahiteko horrela jarraitu, eta Andrea, ba, bueno, bera badabila kristo indarra dauka crossfitean bera, ba, Carmen nintzen da, abai, oso, hau, bira, crossfitean oso ondo dabil. Zubin jona beki igual, berakin juntzen, zubin jona beki, zubin jona beki, zubin jona beki, Carmen, jogurin bat agosa ondo gara mentxe, abera, teatzen zonan, ni baino beto, ba, egiten duta. Eta, bueno, eta oitura hartu genuen, ba, pixkator, ba, hasi ginen, ba, iten, eta, bueno, eta gustora, azkenean, ba. Orduan, surfa eta crossfit, ba, korrika eta zintezak eta egin, zaskian, egin lesioekin eta bolako korputza egin, ba, korrika egitea, ba, ez da oso zerratza. Bueno, eta gero horretaz gain, entrenatzaile moduen, hasi zinen, atezenak entrenatzen, gaina intzen nuen adibide bat oso politia, ze pandemian, pazientzia ukitzen ikasi zenuen. Adabak eta zaintzen, ez da? Bai, hori asko. Iru dituzu. Iru ditut, hori da, eta hori da, esperientzia izan zen, ba, gero, orain hogeita bost ditut. Ez, baina, lehenbiziko, iru eta zain. Lehenengo iru. Iru alaba eta gero, iru eta zain. Eta hortan ja, eskarmentu da irabazita, ez da? Eurra bat edo zer? Gauzak asko aldatu dira, ez. Bai. Eta dira, orain ja, beste metodo batzuk. Osa, txara Clemente bat edo, lako, korta bat bezala, dola. Bueno, bakoitzak berera eragiten du, ez. Nei zetori asko gustatzen, beste... era batetara funtzionatzen dugu guk, ez azkenan talde handi bat gara, ez, bost laguntze legitut. Ah, bueno. Beraiekin, ba, bueno, zehatzen gara, ba, gazten, ez, aluan, ez azkenan, emesortzi urteko, ba, gaztea ditut, ez, ditugu, eta, ba, zehatzen gara, ba, bere alboan egoten, ba... Bueno, esan taldeaz, bere, batu dugu taldea, bera, ze taldea... Barakaldon, jubilinetan gaude, Barakaldon... Ba, bineo, lehenengo, osea, bigarren mailarik altuena, ez da, jubilin mailan, ba, oza, kategoria potentia dala. Liga Nazionale, hori, esaten dara, eta posik, ez, posik, oza, gero, ba, hor dagoen jokalariak ere, ba, aukera aukate, ba, irugarren mailan dagoen, ba, orain Barakaldon, ba, entrenamenduak egitera, ba, igotzen dira, ez, ba... Eta gara, tritik hortzen da, hola, beti ate hori irekita, bazpare. Ba, gira, por cierto, atea zegin jo, guk pantalla beti daukagu irekita, ikusi, pantallan, a ber, irudia bak ikusi, a ber, zer irbitzen zaizun, a ber, zer ekartzen zaizun, ekartzen burura, Sevillako finala, zer moz, kopako finala, eta... Esperientza polita esan zan hori, ez, bai, pena, zegoela, ba, ba, jendea, da, pixkat, ba, tristura da hitza hori definitzeko. Ze futbola salentzat da, ez azkena, eta horretarako dago sortuta, ez. Eta horrela ba ikustea final bat, eta gainerako ba euskal finala, ba, bueno, tristura ematen zuen, baina, bueno, diretzat, bai, hor geuden entzat, ez, ba, Imanol entzat ere, eta Valentzirekin, ez, ba, egindakoa, ba, bueno. Eta zentzia jartzen du, kara da interesau. Gero, ez dakiz ere itzitzen zu, ba, ondo, bakit, ondo, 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 ondo,